Poliki San Ferminak aurrera badoaz 5. eguna dugu dagoeneko, uztailaren 10ean gaude, eta Jarauta kalean peña pila bat biltzen dira, eta gaur horietako batekin hitzordua eginen dugu, Alegria de Iruña peñarekin. Txikien eguna ospatzen dute, zer izanen dugu, orain ikusiko dugu. Sergio eta Nuriarekin gaude, Alegria de Iruñako bi kiderekin, baina gaur ez da zuen eguna, gaur txikien eguna da. Bai, urtero bezala San Ferminetan egun bat egiten dugu zerbait garrantzitsua eta espeziala txikientzat. Eta zer da gaur prestatu duzuena, Sergio? Gosaria eta gero, hau egiten da txikiak ezagutzeko eta horretarako. Eta gosaria eta gero? Zezenak izango ditugu kalean, eta gero ateratzen gara kale jira peñarekin eta musikariarekin. Orain gaude Leire eta Anerekin, baina oso goiz da, zertara etorri zarete gaur? Peña ospatzera txiki eguna, eta etorri gara egiten dugunez gauzak adibidez Amaiketako. Bai. Zer gehiago? Gero zezentxoak aterako ituzue? Uste dut baietz. Nik uste dut baietz. Eta gero txaranga etorriko da? Bai. Eta dantza inen duzu txarangarekin? Bai. Seguro? Bai. Eta amaiketakoan ez dut ikusia juarrieroa eta txistorra, beste amaiketako berezi badaukazu, Bai. Oie, hori hobea, ez da? Merendola. Merendola antzekoa, baina goizeko 10 ditan, Oso ongi pasa, bale? Bale. Zuk ere bai, Bale. Ikusiko zaituztegu dantzan, gero arte. Egan. Mikelekin gaude, Alegria de Iruña peñako beste kide batekin. Alegria, peña txiki, baina zuetara horren txiki. Ez ni handixeagoa naiz, baina bai, hemen txikien egunean gaude. Zenbat urtera arte zarete txiki? 18 urtera arte txiki gara, eta gero peña handiko kide gara. Helduen peña sartu Bai. zarete, esan dezagun. Bai. Suposatzen dut, zure adinean beste zeregin batzuk izanen dituzuela, txiki-txikitxoek goza dezate. Bai, gure adinarekin laguntzen diegu helduei gosaria prestatzen, zezenak ateratzen, eta gero pankartera ematen baitere. Baduzue lana, orduan. Bai. Baina gustoko lana, Mikel? Bai, gozatzen. Txiki-txikitatik gozatzen duzue peña eguna. Bai, ama eta aita betidanik ekarri naute, eta bai, gozatzen, bai. Ba, segi gozatzen, Mikel. Bai, eskerrik asko. Ongi pasa San Fermin. Bai, eskerrik asko, berdin. Eneko, zuri gortokatzen zaizu pankarta eramatea. Bai. Hori ohore bada zuretzat, Bai. Lehenengo aldia da? Ez. Zurekin batera nor egonen da, ber. Unai legarra. Unai legarra, hori da, jonen naiz Unairen gana, bale? Bale. Ongi pasa, kale jiran. Eskerrik asko. Unai, zuk ere pankarta eramango duzula? Bai. Eta lehenengo aldia zuretzat ere? Berak, zuretzat ere ez? Zenbat urte daramatzazu pankarta eramate? Bat, hau bigarrena orduan. Ongi pasa, bale? Bai. Gero arte. Gero arte. Gaur txikien eguna da eta txarangako altuna tokatu zaitu? Bai, tontuna tokatu zaitu. Tontuna! Incansables txaranga, zenbat urte Alegria peñarekin? Pues lehen gurtin Alegria de Iruña, baina. Lehen gurtin egin genituen 25. Urtean 26. Baina zuko 25 ez dituzue. Ez. Ni bat jo 5-6 bat bakarrikan. Eta normalean, atxalde partean eta aritzen zarete, baina gaur txikien egunean goizez ere bai? Bai, normalin egiten dugu bakarrik gaua, atxaldia, eta bi gau ere bai. eta goiz bat aurrekin urtero egiten dugu, eta gaur tokatzen da. Zer moduzko esperientzia izaten da? Aitz, ona, aitz polita. Bai. Bai, aurrak kontene batzen dire gurekin bueltaka.
Eta zuek ere aurrekin? Bai, gure holgu gara bai. Bueno, incansables, jarraitu nekazinak zarete eta, Eskerrik asko. Alegria de Iruña Peñakoen txikien egunak aurrera jarraitzen du eta bitartean Ahotsakoeko lankide kale inkestan zer galetu duten ikusiko dugu. Aio! Badago Sanferminetan aurrekin disfrutatzeko beste txoko bat, takonera. Nafarroa oinezeko txosna eta birjolastu gunea. Arutzagoa zehaz topatzen dugu. Oso ondo da gumentzako eta ondo pasatzen dute haiek hemen jolasten. Erraldoietan ere egon zarete? Bai. Goiz ustean. Goiz osoko plan? Bai. Gustatzen zaitu? Bai. Txalupa hori zuk egin duzu? Parranda egin duzu, ala? Bueno, hemen ditugu nire bitxikitxoekin parranda gutxi, baina egunez oso gustora, bai, familia parranda. Bai, bai. Seian probestu genuen pixka bat egiteko gure kabuz, eta orain egun guztietan aurrekin. Eta zein da aurrekin egiten duzuen plana? Ba, hemen egon, hau da planiko berena eta koneran birjolastu eta txosnarekin, lezarrean ere sartzen gara, baina gehien bat hemendik. Zan daiteke hau hasi badala aurrentzako eta gurasoentzako? Bai. Hau primeran dago eta urtez urte uste dut gainera progresio eta aurrera pauso asko egiten dituztela. Txokoekin eta gauza berriekin, bai. Sosik gastatu gabe? Hori da. Hori da. Bueno, eta kriston espazio politak direla ere, ez? Naturarekin, hemengo beti birtxiklapenarekin gauzak egiten, kriston abantaiak ditu. Bai. Mantendu beharreko espazioa. Bai. Espero dugu, nik uste dut gehiengoari gustatzen zaiola gainera, ez? Geroz eta jende gehiago ikusten da mendikan, eta, a ber. Entsaiatu aurretik ezin zaigo falta, sagardoa eskuan dakatotik pasa. Azeres erosioa mugiko ratzean, Antonio ez dela etorriko esan digunean. Dena, arazoak dira, beti, dantza zu eska. Dena, arazoak dira, beti, eska bidea.
Nagore eta Pitu aurrak eta gurasoak elkarrizketatzen utzi ditugu eta etorri gara Mirarien sukaldera eta gurekin daukagu Lila eta Lila arduratzen da pixka bat hemen, edo umeak arduratzen dira honetaz. Umeak ni baino gehiago, ni nago hemen, beraiek laguntzen didaten niri, bai. Eta zer gertatzen da Mirarien sukalde honetan? Bueno, gertatzen da denetarik. Asteko badaukagu, egunero jartzen dugu eguneko menua. Nahi badute jarraitzen dute, baina da hobeto beraien kreatibitatea esplotatzea eta nahi dutena egitea. Eta baditugu piñak, baditugu, produktu guztiak, bortatik hartuta freskoak daude. Ze sukaldari berriak edo egiten aritugu hemen edo... Bai, gainera nik beti esaten diet, ari naizela sukaldeko liburua prestatzen eta beraien rezeta esatea eta laguntzen didate pilo bat, gero jartzen ditugu hor egiten dituzen rezeta guztiak. Bai, eta hemen ez da bakarrik, ez da janaria bere sukaldatzen, ez beste gauzatzu prestatzen dira, zer prestatzen da hemen? Bueno, hemen prestatzen da lehenengo jolasa, bai, beti materialen jolasa prestatzen da, birziklatzearen jokua eta ere dena ondo mantentzea. Hemen prest gaude joku guztietarako. Ikusten ditugu, batzuk horre garbigailu eta beste batzuk lapikoekin, gurasoekin. Nor pasatzen du eta horrek edo gurasoek? Bueno, nik uste gurasoek hobeto. Gehienetan aurrak hasten dira, baina bere beraiek hartzen dute lapikoa eta ekarri piñak, ekarri makillak. Bai. Eta zein da egun hauetan prestatu dizuten gauzarik ederrena edo zerekin gelditzen zara? Ederrena, egunero hemen badaukagu bazkaltzeko makarroiak, beti. Da plato estrella, eguneroko plater estrella. Umen guztokena, ez? Utziko zaitugu, ziur ere zuen laguntza harko dutela edo zuek umen laguntza, orduan? Ni beraien laguntza behar dut. Ikusi gu ere zure lehengusinn txikia zen, ez? Bai, ni hemen nago nire lehengusinn txikiarekin, kara huevo izena daukana. Ongi portatzen da edo aurra, ez? Ez, eta beti lagundu behar diate berarekin ere. Bale, hortik duzu begira. Así que, utziko zaitugu, bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ba. Dena, arazoak dira. Euskaldun peto-petoak bezala, hemen aizkolariak eta ibiltzen dira anai arreben abizenekin. Hemen ere gauza bera ginen dugu, gaur zaldiko maldiko elkartean, hilarre gitarrak izan ditugu. Nor gehiago? Bai, ala esan zuen eta etorri aldu nahitea. Nor gehiago ez elkarrekin, har jendea saltzen den. Etxeate pikatuko? Segun ze botatzen igual pixkoa da, Hau seguro pikatuko da. Pikatu egiten da. Xabat eta Joanes eta Xabat hemen anaia ditugu, leitzan kontra esan dugu. Eneko zan etortzekoa, Eneko Lasko, sakandarra. Baina, azken ordukoa dela eta, bilak etorri zate. Bai, ez dakit oberako edo txarrerako, baina, berak ikusiko da. Zer don nahiago. Enekok edo anaiak? Eneko nahiago. Enekok seguro nahiago lukela kantatu etxen gelditzea baino. Baina, gu moldatuko ga. Etxean gaude baina arrotzak nagusi, Euskaldun izan arren erderaz naiz bizi. Etxean gaude baina arrotzak nagusi, etxean gaude baina arrotzak nagusi. San Ferminetan kantatzen aritzea, berezia da? Bai, ez dakit, Iruñen beti San Fermin garaien edozein ordutan etorritare giroa dau, edozein kaletan, eta orduan, bai berezia da Iruñen kantatzea, hola Euskal Herriko kapitalen. Orain daukazue saioa, baina gero eguna luze, geldituko zarete edo ez? Ez dakit, kotxea honek ekarri dut, berak erabaki beharko doa. Lo egin daiteke, kotxean bertan ere eta hurrengo egunean joan. Bazkaltzen geldituko bat, eta gero ikusiko, zenbatean jo luzatzen gan. Eguna bintzat disfrutatu, bale? Eskerrik asko, berdin. Akit baina
ezin dugu egin jada. Gehiegi dira agian eta gutxiegi behar bada. Baina resaka aurpegiakin egia esan behar bada. Eta agian beraien kulpaz borroso irtengo gara. Borroso irtengo gara. Mikel, aurten ere etorri gara zuregana. Lehiaketa dugu, baina esan beharra dugu, diseinatzaileen lehiaketa dugula Iruñekoa, za? Hori da, ja, 3. urtez, ja, diseinatzaileak ekartzen ditugu. Erakartzen ditugu ona Iruñerantz, nahi dugulako Iruñeko eta San Ferminetako zu festa, beste erabateko eta diferentea eta hobe edo interesgarriagoa izatea. Erakartzen dituzuela esaten duzu, baina beraiek ere eskatzen dute Iruñara etortzea. Zer dauka Iruñak? Bi gauza bea, hori da. Lehendabizi Iruñak badauzkala 423 urte, egiten ditugu aurten, zu artifizialak dauzkadala San Ferminetako gauetan. Hori lehendabiziko gauza historikoa dela. Bigarrena, lehiaketa hau, egileena denez, egile askok nahi dutela eta hasten dira orain ona etortzea eskatzen. Gainera, egile edo diseinatzaile horien izen abizenak dira garrantzitsuak eta beraientzat ere hemen egotea. Eta hemengo San Fermin urrea, San Fermin zilarra, horiek irabaztea beraientzat izanen da kurrikulum paregabea. Hori da gauza, berez. Egiten duguna da, produkzioa, udaletxeak egiten du, produkzioa oso ondo landu, haiek ona etortzeakoan dena oso erraza izateko, eta orduan erosoagoa lan egiteko, eta orduan erakartzen dituko horrekin bizkat, ez? Lan egiterakoan, zertik hemen, legeen gauza eta paperen gauza oso zorrotzak dira, eta orduan nahi ditugu pixka bat, erosotasuna egin haien gana. Mikel, badakigu denak igoten garela ahoz zabalik, gure suak, oso zezenekin batera suak dira San Ferminetako beste ikur bat esan dezagun, ezin dira falta. Ezin dira falta, baina hori da, hainbeste daukagu hemen ja urteetan zehar, eta hainbeste 400 da, ez? Dauzkaguna San Ferminetan ezin dira galdu, berez, ari gera gehiagotzen eta hobetzen eta importantzia garrantzi gehiago emanez, eta hori da nahi duguna, eta Iruña eta San Fermineko festak ezagutzea ez bakarrik zezenetan hortaz, baizik eta su artifizialen lehiaketa espezial eta ikusgarri eta erakargarri honengatik baita ere. Eta Nabel, txikien eguna baldin bada ere, gu pixkat giro aldatu dugu, ikusentzuleek gauza gehiago ikus ditzaten, eta eskia tabernara etorri gara Nabarria plazan, eta gurekin daukagu tabernaria, zer moduz? Ongi, nekatuta baino nongi, badin joazte jaia. Erritmoa mantentzeko, gai edo oraindik... Gu lanean gaude, momentuz lasai. Zenbat orduk sartzen dituzu egunean? 8:30 arratsaldeko 6 arte. Gero txandaldaketa? Txandaldaketa, pote bat eta faltzera etxera. Faltzera txintxo? Gauren bat luzatu da? Zazpiko gaua pixka bai, baina, ajea pasata gero ongi. Etortzitza lanera eta listo. Eta goiz guztiak horren jendetsuak dira? Bai, paseroekin, aurrekin, denan hasten da eta ambiente polita. Un poco extraño, baina ambiente polita. Bai, ez giroa momentu zongi? Bai. Giroa pozik, baina hori bukatzeko gogokin, ja.
Vale. Oie, animo, segi lanean eta ikusiko gara. Eskerrik asko. Eta lanerako bidean harrapatu dugu oskia, deskantzatzeko astirik izan duzu gau? Bai, gaur, orain sartzen naiz eta ja ordu batetan, así que ondo, baina gutxi egun hauetan, oso gutxi. Deskantzo gutxi, lan asko? Bai, San Ferminetan bai, baina normala da, ostalaritzan hori gertatzen da. Así que Bai, zakit, bezeroen aldetik badakigu tabernariek ordu asko sartzen dituzuela, bezeroak ongi portatzen dira, ulertzen dute ordu asko lanean zaudetela edo bezeroak doaz? Batzuk bai eta beste batzuk ez. Batzuk bai, neko jatorra, normalean oso jatorra dira, zen gainera badute kuadrilletan eta empatia badute, baina beste batzuk ez. Edo hasieran oso ondo, baina geroko batzuk hartuta ez dira oso... Baina, badakizu zer gertatzen eta gainera, badakizu zer nola dira San Ferminak eta ia ez da pazientzia askokin, eta listo. Bai, badakigu txandak luzeak izaten direla, ez gara igual horretan sartuko, baina bai igual ongi legoke jakitea pixkatez, ezin txanda igual den zuentzat gogorragoa, egunekoa, gauekoa, bata eta bestea luzatzen direnean. Ez, asteburutan dira gogorrenak. Asteburutan, goizetan beti adibidez ni jatetxe batean lan egiten dut, orduan. Eguerdietan nahiko lana dago, bermutaketa, eta gero gauean nahiko lasai, baina gero astegura iristen denean, pum. Orduan, 6 eta 7 izan zen potentea, nahiko potentea, baina gero ja, orain izango dugu ja beteta, eta gero, deskantxo pixka bat, ordu bat, zeo zer jan, eta buelta. Jateko astirik ere baduzue? Bai, pixkat bai, oso ordutegi arraroetan, baina bai. Egin daiteke, kafe askorekin, eta listo. Eta amaitzeko, festen erdian gaude, gogoekin amaitzeko. Bai, amalaua. Bueno, eskerrik asko utziko zaitugu lanera joten, ez zaitezen berandu iritsi, bale? Bale, mi esker, agur. Berehala joan gara ondoan badago aurren helduendako joku batzu eta hori basoak betetzeko edo usteko dako ez, bai olakoa ziren. Bermuta hartzeko. Hori da hitza. Pentsatua dago espazio hau orduan, ez? Aurrentzako lagunea eta gero helduentzako, bai, aurrendako oso egokia da, bai, ikusten dugu benetan. Ez gainen, serioski oso leku egokia da umeekin etortzeko, bikaina. Zer dauka gune honek, ez da... Berdea, airean, ez dakit umea daukate leku pila bat, egiteko pila gauza eta materiala berziklatuak eta oso gustokoa dugu. Eta eguzkia dagoenean gaur ez da, dago pistolitzala eta oso ongi goten da. Batxada ederrian egoteko leku. Eta batez ere hori, Nafarroinezko txosna hor bertan, ordan zer gehiago nahi duzu. Eta gustora, eguna pasako dugu jotzen eta, disfrutatzen. Gaur parranda orduan. Bai, hala dirudi. Ikusiko dugu, ja, adin honekin ez dakizu, ez? Gorputzak irauten duena.
geratu dena gaur ere, Sanferminak paregabeak direla. Edozein kaletan, edozein parketan, edozein momentutan musika dago, jairako giroa dago, parrandarako giroa dago, aurrentzat, helduentzat, nahi duenarentzat. Gora Sanfermin! Bueno, Anabel, ikusten duzunez, hemen gaude, txikiekin dantzan, hauek ere dantza dute, baina hauek, helduak foruetan, foren plazan, azkarragoak dira, itzala harrapatu dute. Eta, kaixo, zer modu zaudete? Ongi. Ongi, dantzatuko duzue gehiago? Bai. Zer dantzatuko duzue? Zerrez. Duzue gehiago dantzatuko? Ez. Agian ez baina... Agian bai baina ez. Bai, baina ez zer da? Ba, agian... Dantzatzen dugu, baina azken dantza, gaurko azken dantza, igual saiatzen gara dantzatzen. Bai? Eta zer da, zaila edo zer? Azkeneko? Bai. Pixkot zaila. Pixkot zaila? Nongoak zarete zuek? Guk Amaiurrik astolakoak? Bai. Du hemen. Jartzen du hor. Ez dut irakurri. Nik ez daukatze. Oraintxe bertan... Garbitzen dago. Ez ditut aurkitzen. Ez dut aurkitu? Bai, nire gertatu zitzaian etzoz tapiarekin eta ja gaur aurkitu. Ba, hori agian gertatuko da nire zapiarekin. Bai, beste egun batean agertuko da, ezta? Bai. Bai. Nahi duzu agurtu kamarari edo? Agur! Ai, mesedez, por favor. Ez dut ume izan nahi berriro, Josu. Paso, oso ongi nagoen ere berrogeita ez dakitzen bat urte. Ki! Hostia! Bakarriko, iua! Ba, pizkat putre. Bai, egia esan. La última innovación en terror. La última innovación en terror, Xavi. Ai! Osea... Ai! Josu, horrek ez zuen berrik emate. Aio, majo. Zer, ez gara kagitzen, Josu, konturatu zara ez gara kagitzen. Hau da, no! Hostia. Xavi, agur! Ez du beldurrik ematen. Ez. Ba, un poco de així de susto. Baina orduan, beldurrik ematen ez badu zertarako hain dugu garresi. Ez dakit. Oso antzez leona gara, Josu. Bai. A ver. Ai, joder. Ai. Osea, toldoek ematen dute beldur gehiago. Ara. Ba, pixkat kaka, Hau, otxita dago, ez. Joder! Joder! Hostia! Buah! Ara, guazen ebendi. Bai, bastante cutre. Baina guazen ebendi, por favor. Ai, zertzen hori! Ja? Ya está, nahiko, ala. Zertzen hori. Ya está, bukatu dugu. Gracias. Ara kagitzen, mesedez. Txigeiegi egin dugu, deustako. Eta barraka guztiak probatu eta gero, ustut, hau ez probatu, ez dizuet gomendatzen. Egin nahi duzuena. Baina pizkat kutrezillo, kutrezillo da. Bai. Sustoren bat eraman dugu. Bihar igual gauza gehiago, ez? Bai, bihar besteren bat probatuko dugu, eta... Bueno, nor daki, ni igualen ez etortzen. Bihar ez dakiz zer dagoen. Bihar da 11, ikusiko dugu zer. Gure eguna. Gure eguna, bai. 11 telebista. Bueno. Uztailak 11. Bai, ni bihar festa dut. Ah, bai? Nik ez. Ni bihar zanen naiz. Vale, agur.